Potioka, Euskal Herriko zaldi mitikoa, ikusgarri handi baten protagonista aratsuntan Baionako zezentokian. Zaldiketa zentro profesional batzu hainbat artistekin bilduko dira, gure ondarearen animalea omentzeko. Funtsa da Potioka mendin beharrezko dela, bena bai pentsetan bai badirela, eta bai badirela jabilik dienak jauzikan eta hola, eta kompetizioetan parte hartzen dienak. Ordin, nahi duga minibat argazkia kanbiatu eta jenten ikusmoldia hobeki jakutsi Potioka ibuz. Otsalde, Naia Robles edo Niko Etxart, 50 bat artistek Potioka horatuko dute kantu, musika, dantza eta bideoekin. Potioka gaua aratsuntan, bederatziontan eta bihar Potiokaren eguna ospatuko dute Baionan.